eztanda saioa irabazi zuen iazko denboraldian eta bere lehen diskoa aurkeztera dator. Lur izenekoa, jazz, pop eta soul estiloak nahastu ditu euskaraz. Gurekin, Miriam Lujoa. Kaixo, Miriam. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Miriam. Arratsaldeon, bai. Zorionak zure lehen diskoagatik. Eskerrik asko. Bueno, nago emozioz beteta. Bai? Gustora gelditu zara lanarekin? Ba, nik uste baietz. Baina, bueno, hori ikusiko dugu, abenduan. Baina bai, nik uste baietz izan dabe bai prozesu oso luzea. Baina ez dakit, hainbeste energia daukat eta nahi dut ja hori eskuragarri izatea zuentzat eta zuek ikusteko eta entzuteko eta, bueno, pozik. Energia aipatu duzu, horregatik jarri diozu Lur izena? Ba, beitu, egia esan da ez dakit zergatik aukeratu nuen Lur. Nik uste izan dela nire lehenengo diska delako, eta nahi nuen... Oinak lurrean. Hoi da. Zeru etzen nuen nahi, ezta? Zerua, igual bigarrenia, baina momentuz lurraekin konformatzen az. Diskoaren azala ikusi dugu, ikusi zaitugu, natura artean, ezta? Bai. Zer esan azalari buruz? Azalari ez beitu. Eske, bueno, atera nuenian argazki hori izan zen, egun bat, zeuden erlepio. A ber, niri natura asko gustatzen zaite, Baina? Baina bilbotarra naiz. Iritarra. Ordua, bueno, badauka hor historia bat. Baina ondo. Zazpi kantu daude azal horren atzean edo disko horren barruan. Hoi da. Ze historia kontatu nahi duzu, zein da zure mezua disko honekin? Bueno, zazpi kanta daude, eta zazpi kanta haiek egin ditut, hasi nintzen egiten 16 urterekin, lehenengo kanta, izan zen, erantzuna, gero hasi nintzen txoriak egiten, gero euria, eta... Nik uste hor ere ikusten dela, eta zuek esan duzuen moduan nahasketa bat dagoela estiloen artean, pop, soul, blues, jazz, sartzen diela diska horretan, eta nik uste izan dela evoluzio bat egon delako diskaren barruan, diskaren baitan. Eta hori ere ikusiko da, ze hemen bakarrik ikusten da portada, baina gero sartzen zarenian diskaren barruan ere ikusiko duzu, badaudela beste motatako abestiak, eta gero ere daudela batzuk argiaz beteta, eta beste batzuk ere, gauarekin ere zer ikusia daukanek. Ikusi izan zaitugu telebistan, zuzenekoetan, publikoarekin, baina orain ez da telebista izanen. Nola prestatzen zara orain, benetako publiko horretarako, kontzertuetarako? Ba, beitu, nire ikaslea naiz. Orduan ikuste ohituta nagoela. Bai, eta gainera publiko neko zorrotza izaten da, nire umeak espentza. Orduan nik uste nazela pertsona bat, gero energia transmititzen duena aurreko zeran honetan, ezta? Orduan ikuste kontzertuan dena emango dugula eta energia asko transmitiko dudala eta haiek ere niri. Irakaslea zarela esan duzu, inoiz jo diezu klasean erabili duzu musika zure lana egiteko edo... Nire kanta dinozu? Bai, klaro, noski. Hombre, ez pentsa behitu. Badago abesti bat deitzen dena euskara, eta abenduaren 3an abestuko dugu eskola, nola ez? Hombre, egin behar dugu promozioa, ezta? Baina gurasoekin ere, bai, orduan. Gurasoekin, nire gurasoek ez dakite euskara, baina igual bai promozioa egin beharko dut. Adinotzu baienak, nireak ez dakinik. Bai. Miriam, promozioa ahotsenean egingo duzu besteak beste, abenduaren 8an, 7 eta 10etan, iluntzeko 7 eta 10etan. Zerbait berezirik prestatuta dukazu ordurako? Ba, haiek esan duten berdina, trailer bat egingo dugu. Bai, ezta. Bai. Nik nahi dudana da, batez ere, haiek ere parte hartzea. Nirekin, orduan. Baitugu dantzak eta denetarik. Bai, Hombre, bai. Hori badetu behar nizun, nola lortzen da publikoak zurekin parte hartzea? Hori ez da erraza izango, Ba, ez dago lan sekretu bat. Nik uste zaren modukoa transmititu behar duzula, eta haiek hori ikusiko dute eta sentituko dute, zuk sentitzen duzuna. Miriam, gaur zer abestuko duzu hemen? Gaur abestuko dut, gaua heldu da. Gaua heldu da, zoragarri. Bai. Ba, hartu zure lekua. Bale. Hortxe duzu zure mikrofonoa eta zure gitarra, segi. Primeran. Segi lasai. Miriamek pentsatzen dugu telebistako platoetan dagoeneko beldurrik ez duela izango edo. Antzeman zaio gainera, etxean bezala sartu da. Bai. Energiakin. Durango, inoiz abestu duzu? Sanenuke ez, Durango naiz urtetan, baina abestu ez,
Begira. 20 urtea Hori geratzen kaleratu dela. zaizu egiteko? Hori izan behar nizun. Zerrendan jarriko dut, Maialen, Bai. Bai, agian. Egunen batean abestuko duzu. Bai, bai. Bai, zergatik ez. Bueno, nahi bai. Ezu, maratoian Benetan esaten ere dute. abestu duzu. Baitare. Listo? Baitare. Bai, hori ere egunen batean iritsiko da. Bueno. Nor jakin. Ba, esan digute Miriam prest dagoela gaua. Heldu da zuekin Miriam Lujua. Gaua duda Bilbo irira Kaleak utzik ikusten dira honetan Ilargiak Gaueko eguzkia Ikusten du itzaletan gertatzen dena Baina ilargiak ez du parte hartzen Baina ilargiak bakarrik sentitzen da Baina ilargiak ez du kontatzen Zenbat maite Adoratzua, dizdiratzua, beste nahoetan entzuten dena da, baina ez da sartzen, sentimenduak adierazteko, elkarrekin lan egiten dutelako. Ez du parte hartzen Baina ilargia bakarrik sentitzen da Baina ilargiak ez du kontatzen Zenbat maite Ez du parte hartzen, baina ilargia bakarrik sentitzen da. Baina ilargiak ez du kontatzen, zenbat maite Miriam! Ale! Zoragarri! Miriam! Gaua heldu da Miriam Lujuaren abesti berria.